eta lotx, paiazoak gara. Kaixo guztioi eta ongi etorri Pots eta Lotxen saiora. Tira, aurrekoan primeran pasatu zenuten gorekin ezta? Ba, gaur ere gogoz beteta gatoz. Alaxe da, Nerea! Ei! Xabi Sound, joi, banuen gogoa zu ezagutzeko. Nire desiatzen nuen gure aurkezle pertsenta favoritoa agurtzeko. Ez moz, Nerea? Ba, oso ondo, oso pozik zu hemen egoteaz. Aurrekoan faltan bota zintugu, nondik ibizara? Ba, begira, han eta hemen ibili naiz Euskal Herri osoan zehar aur talentudunak aurkitzen. Ta ze talentu topatu dituzu? Ba, gaurkoan adibidez, izugarrizko talentu bat ekarri dizut. Begira, baldakizu zer den hau. Noski, hau Rubiken kuboa da. Hori da, eta zema segundu beharko zenituzke hori osatzeko. Zenbat segundu, Xabi Sound, nik egunak beharko nituzke hau egiteko. Aha, ba orduan flipatu ingo zu gure gaurko protagonistarekin. Ikusi. Kaixo, Xabizaleok, zer moduz? Beira, egun bakoitza da bakarra eta errepika ezina. Eta hori da gugan dagoena, gu ere bakoitza gara bakarrak eta errepika ezinak. Eta gaurkoan, hemen izango dugun talentua ere horrelakoa da, bakarra eta errepika ezina. Berarekin geratu naiz hemen Gasteizeko Florida Parkean, eta bera ezagutzea nahi, bagoazen. Kaixo, Arat, zer moduz? Ondo, bai. Esan didate izugarrizko talentua daukazula, ze talentu da hori? Barrukoaren talenta. Eta, zenbat urterekin hasi zinen? 11. Eta orain zenbat dituzu? 12. 12? Urte bete zoaz bakarrik? Eta jada hartu duzu parte txapelketaren batean edo? Bai. Ze txapelketetan? Espainiako txapelketetan eta Bilbokoak eta Euskal Herriko osoan. Espainiakoan ere? Bai. Eta, ze postutan geratu zinen? Hirugarrena. Hirugarren Espainian? Pyraminx kuboan. Zenbat denboran egin zenuen kuboa? 2 segundutan. 2 segundurekin egin zen. Bai. Eta hirugarren? Bai. Gero demostratu egin behar diazu, Bai? Bai. Aizu Aratz, eta galdera bat. Zenbat kubo dituzu zuk etxean? 50 baino gehiago. Bai. Eta egunero entrenatzen duzu? Bai, saiatzen naiz, baina bai. Egunero? Bai. Eta, erakutsiko didazu? Bai. Bale, hau da behatzikoa. Hau deitzen da Skiup. Skiup. Bai. Hemen barruan dago bi biderbi. Bi biderbi. Eta ikusten dut hemen dagoela bat, ez dela berdina, zera, triangelua. Bai. Epa. Pyraminx deitzen da. Pyraminx. Bai. Eta honek izan modatzen zera? Ba, oso ondo, 2 segundutan egiten dut. Hau da 2 segundutan egiten duzuna? Bai, hori da. Beraz, txapelketa batera zoazenean, gauza hauek erabiltzen dituzu. Bai. Esango diazu zer diren gauza hauek? Bai. Bai. Hasteko, hau zer da? Bai, hau eskuak berotzeko. Hauxe adibidez zertarako da? Ba, txapelketetan estaltzen dizute, kuba honekin, bai, ez ikusteko. Zuk ez ikusteko. Eta gero, ba, epaileari esaten diozu, ba, ja. Eta kentzen dizu eta dauzkazu 15 segundu kuba ikusteko eta zu pentsatzeko. Ikasteko, memorizatzeko. Bai, hori da. Eta azkenengo hau, zertarako da? Ba, bizkat kontzentratzeko, ze soinua dagoenean eta horrela, ba, azkenean da gauza bat 2 segundutan egiten duzuna eta ba. Ja, noski. Orain bai, iritsi da Aratzek bere abilizia erakusteko momentua. Prest zaude? Bai. Bai? Eskua berotu da? Bai. Bale, nik hemen 3 kubo ditut, bai? Eta banan pasatuko dizkizut, bai? Ea nolako askar egiten dituzun, bale? Bai. Beraz, prest? Bai. 1, 2, lehenengoa. Iepa! Bigarna. Oso ondo. Iepe! Bigarna egina. Hartu. Listo! Aratzek lertu du, 3 kuboak egin ditu. Oso eskar egin dituzu, Bai. Ba, itxaron, nik hau publikatu egin behar dut. Argazki balterako dugu. Aratz, beka. Hemen Aratzekin, horrela egin. Hurrengo arte! Nerea, zer iruditzen? Arrazoia zeneukan, Xabi Sound, ze artista gure Aratz. Amparat! Kaixo Nerea gauza gertatu zaigu nahi duzu zuri kontatu. Banan, Pots eta Lotx ez dugu ezer ulertzen eta... Bai, Nerea gauza bat. Banan, hitz egiten baduzue, karamelu gara emango izkizuet. Kaixo, Nerea, oso, pozik, gaude, programarekin, ondo, izan, eta eskerrik, patata. Patata? Zabizaun koordinazio faltaren ondorioak. Nerea, gure gozokiak non daude? Begira,
Karamelo ikustezinak dira. Bai, prozesu berezi bat behar dute uin elektromagnetikoen bidez sortzeko. Lotx, euskaraz ari da. Bai, esan du ipuin potasiko bidez erosiko ditugula karameluak. Horiek glutenik gabekoak dira, komeni zaidana. Begira, horrela sortzen dira. Ah, horrela? Ah, ba oso erraza da, Xabizaun, nahi duzu zuk ere goxoki bat? Eskerrik asko. Ondo nago. Tira, denbora gehiago luzatu gabe, guazen ate magikoaren ordua data. Guazen! Tira, gaurkoan eroso jarri eta erlaxatu egingo zarete. Horretarako, hartu zuen txabuzina. Ai, eskerrik asko! Potx, jantzizuk. Nik karameluak fabrikatuko ditut. Gaur etzaretik esatuko elmoarekin, Baina badakizu nora goazen ala Xabezan? Ai, nereak esan de. Listo! Potx, guazen! Guazen! Agur! Lotx, baina non gaude? Potx, ez dakit, baina guazen hemendik, ze ke honekin mariatzen ari naiz. Bai, nik agutzeko dut hemen? Nik ere bai. Guazen. Lotx, badakit non gauden? Non gaude ba? Pisifatoria batean? Pisifaktoria bat? Eta zer da hori? Ba, arrainak azten diren lekua? Potx, baina non ikusten dituzu zukor arrainak? Ba, Lotx, urrazpian ez dira hemen lehorretan egongo. Potx, nik uste dut hau dela eroso jarri eta erlaxatzeko tokia. Erlaxatuko gara? Ba, noski? Lotx, baina horrela jantzita ez gara joango, ez da? Ez egia da, guazen aldatzera. Oso. Erlaxatzeko arropa egokia jarri behar da. Apaina aldela. Fiuti. Talasoterapia da halako lekuetan egiten dena. Hainbat gaixotasun osatzeko edo saiesteko egiten da. Eta horretarako itxasoko ura erabiltzen dute. Bainu horietan askotariko txorrotak egoten dira. Hotzak, epelak, beroak... Denetarik dago. Jakuziak daude, urjauziak. Hauek erlaxatzen laguntzen digute eta gure giharrak indartzen dituzte. Saunak ere badaude, eta hauek bero izugarria ematen dute. Gure gorputzari ondo egoten asko laguntzen dio bero honek, baina kontuz, ezin da bertan denbora askorik egon. Puf! Lotx! Etorri! Ai ama, Lotx, zarata magikoa, guazen! Ni ezin naiz mugitu, Potx, oso erlaxatuta nago. Lotx, espabilatu bezala hemen geratuko gara betiko. Lotx, venga, azkar, ez du balio, venga. Ados! Baina oso guztita nago eta aldatu egin behar naiz. Ba oso. Lotx, zarata magikoa, guazen, akea iztear dago. Guazen, txabuzin hartuko duzu? Ai, noski, nerearen da, Lotx, nola ez du partuko. Da zurean? Ez, hemen utziko dut. Guazen! Kaixo, bikote! Eta txabuzina, nun da beste txabuzina? Baino etxean utzi dugu. Nerea, guri gehiago gustatzen zaigu karamelua fabrikatzea, baina mila esker benetan oso bidaia polita izan da. Hori bai, aukeran urgeiegi. Eta Xabizaun, ez duzuean ikusi zuen atzetik joan da? Xabizaun, ez dugu ikusi. Agian urrazpian egongo zen maskorrak bilatzen. Aizu Nerea, goxokiak egiteko honek funtzionatzen du, Nira usaina somatzen dut, marrui usaina. Lotx, nirea da, nire perfume berria da. Ai, zuek zarete zuek. Eta oroigarriren bat edo ekarriko zenidaten, ez da? Bai. Aztu duzue. Tira, nik bai merezi dudala bainu etxe baten erlaxatzea. Baina, bueno, joan aurretik, guazen agur izatera pantaiaren beste aldean egon diren laguntxo guztiei. Urrengo astean gehiago. Ta orain gure omenaldia kalei. Biziri behar ditugulako. Hori da, eta bitartean, izan biurri eta eutsi goiari! Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkar
goxeagoak. Zapata dotoreak ta berriak, inon aurkitu ezin diren lokarriak. Gerriko ezugura dituzun neurriak, zapatari bat beti behar du herriak. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin. Kaltzetinak txandala